Kaixo, guna gore garazietan arabera eta gaurkoan akroesporteko saio bat dinamizatuko dizuegu. Akroesport gure gorputzarekin egiten ditugun irudiak dira eta bi motatako irudiak egin ditzazkegu, giza irudiak eta piramideak. Giza irudiekin partaide guztiak lurrarekiko kontaktuan egongo gera eta piramidean partaide batzuk beste batzuen gainean. Vale. Gero, akroesporta egiteko segurtasun neurri batzuk hartu behar ditugu kontuan. Hasteko, akroesporta oinetak hori gabe egin behar da, guk hemen oinetakoekin egingo dugu kanpo espazio batean gaudelako, baina berez, barren espazio batean baldin bazaudete edo etxean, komenigarria da oinetak hori gabe egitea. Gero, kontuan eduki behar dugu, egiten ditugun irudi batzuk nahiko ez arriskutsuak, baina izan daitezkela, orduan bermatu behar dugu espazioa segurua izango dela. Horregatik gomendatzen dizuegu espazio zabal bat erabiltzea eta inguruan gauzarik ez egotea kolpeak eta erorketak saihesteko. Eta azkenik, horrekin lotuta, komenigarria da ere lurra biguna izatea. Horretarako, koltxoneta txikiren bat, esterilaren bat, hori ez baldin badukazue, toallaren bat edo jartzea, bizkarra eta apoiatu behar denetan, edo belaunak apoiatu behar direnetan, erosoago egoteko. Eta kanpo segurtasunez gain, gure gorputzean ere, segurtasun neurri batzuk hartu behar ditugu, izan ere, pisu asko jarriko dugulako gure gorputzaren gainean. Eta horietako bat eta garrantzitsuena da bizkarraren postura eta pisuak nun jarri behar ditugun. Horretarako, adibide bat egingo dizuegu orain, azalduz nola jarri behar den bizkarra. Bale. Irudi hau izango litzake aurretikan aipatutako piramide irudi bat, bale? Orduan, besoak sorbaldaren gainean apoiatuko ditugu. Bizkarra beti zuzen mantendu behar dugu, bai? Burua, dortxala eta ipurdia linea berdinean dijoazte. Hortikan abiatuz, besoa jarriko ditugu beraren sorbaldaren gainean, besoen gainean, eta hankak hemen lumbarretan, bai? Hor polikiboko gara, eta hau izango zen piramidal bat. Pertsona lurrarekiko kontaktuan eta bestea airean. Bale. Eta segurtasun neurri hauek aipatuta, orain kontuan eduki behar dugu figura batzuetan gure esku ez baliatu behar garela bestea eusteko. Horretarako, lotura modu batzuk daude. Ohikoena eta errexena izango da gure eskumuturra baino pixka bat gorago helduta bestearen besoa. Horrela. Horrela bermatuko dugu, irristatzen bagara ere, eskutikan helduko gerala. Orduan, hau aukita, sortu ditzazkegu giza formak. Atzerak agotaz. Hori da, oreka bat bilatuz, jarriko gara 80 gradutan, gutxi gora bera, oreka mantenduko dugu, giza irudia ondo atera dadin. Heldulekua ondo bermatuz, eta horrela segurtasuna edukiz. Eta bain jarraian, zenbait adibide ingo ditugu, batzuk guk eramango ditugu aurrea, eta gero txertatuko izkizuegu zenbait irudi proposamen moduan, zuek egin ditzazuen zuen kontura, beraz, animo, eta animatu zaitezte argazkiak ateatzea. Animo! Apakipo!